Hilabetero bezala, laboralkutsaren albistekin gatoz. Azaroan laboralat Euskararen aldeko 2 ekitalditan parte hartu du, berbagunean, Bilboko Ulibarri Euskaltegiak antolatzen duen topaketan, eta Diario Notiziasek Nafarroako enpresetan Euskarat duen egoerari buruz hitz egiteko antolatu duen ekitaldia. Horrez gain kiroletan, laboralkutsa timek laboralaren beraren egoitza bizitatu du eta laboralak hainbat kirol proba babestu ditu beti bezala. Donostiko krosa, Euskalin 2024 ekitaldia, ezgaitasun intelektuala duten personentzako Espainiako cross txapelketaren finala, Basque Crossfit txapelketa eta Bizkaiko Areatzako frontoian egin den gomazko sokatirezko txapelketa. Horrez gain kulturan series lan, nazioarteko jaialdia babestu du laboralak, 20 herrialde desberdinetako telesaileek hartu dute parte aurtengo edizioan, eta zer irratikateko entzuleek eman duten laboralkutsa bikaintasun saria, altza burua mugimenduarentzat izan da. Gazteek gailu mugikorrekin pasatzen duten gehiegizko denbora mugatzeko lanean ari den mugimenduarentzat. Hori guztia azaroan izan da, abenduan gehiago.